Venga, eta bosgarren atasa hau, modularen azkenengo atasa hau. Honetan, zer egin behar dugu, infografia bat. Hemen, sartzen baldin banaiz, bakizue, sartzen ez modelgunean, eta hortxe daukat, bosgarren atasa, bizikidetza. Sartzen naiz hor, eta zer eskatzen dit, maila produktua, interneten erabiliaren arriskuen inguruko infografia bat. Hau da, entregatu behar dut, infografia bat, ni gomendatzen dizue dela Canvarekin egitea, zergatik, ze Canvan deskargatu dezakezu JPG edo PNG formatuan eta formatu horretan entregatu behar da, eta genialin ez dizu usten, orduan genialekin adibidez pantailazo bat egin beharko zenuket, beraz, nik gomendatzen dizuet Canvarekin egitea, ze holan zuzenean ja deskargatu dezakezu JPG edo PNG. Orduan, lehenbizi, sartu behar zarete, ziberbizikidetza, ziberjasarpenan horri horretan, eta, kargatzen duen, eta egin behar dena da, aukeratu horri horretako, esparruren bat. Nik elkarri bizitza positiboa eta, ikusten duzu hemen, segatik edo zertako bizikasi. Nik hemen jarri dut, adibidez, elkarbizitza positiboa eta eskola. Eta honetatik, infografia bat egin dut. Sei gauza garrantzitsuenekin. Gero erakutsiko dizuet, behitu. Orduan, hau egin dut. Ikusten baden. Hau egin dut, infografia bat. Eta garrantzitsua da, oraingo honetan, orain lizentziatuta egotea. Ikusten baduzu, elkarbizitza positibo eta eskola, alain rojo, gero esango dizuet nola egin. Orduan, Canvarekin, nola egin? Sartzen zareten Canvan. Nik, hemen prestatu dizuet, pizkat nola egin, Sartzen zarete Canvan. Orain usten badit. Eta, bilatzen duzue infografia, plantilla bat, infografia. Bilatzen dugu. Eta, aukeratu dezakezue hortxe daudenak, edo nik adibidez, hemen badaude pilo bat, nik adibidez, berri bat egin dut, eta ziberbizikidetxari buruz denez, eta errespetuari buruz, eta gauzai buruz, eta bizikidetxa, bizikasiren oinarriak eta holan, orduan jarri dut hemen respect edo respeto, eta agertuko zaizkizue horri buruzko hainbat, nik adibidez hau honi sakatuko diot, zuek ikusteko. Eta orain, nola jarri lizentziatuta dagoela. Joaten gara berriro moodlegunera. Eta hor, baliabidetan ikusten duzue jartzen duela azkenengoan webgunea, azken horrekoan webgunea Creative Commons, sartzen zarete horretan. Eta goian jartzen du partekatu zure lana. Ematen diozue partekatu zure lana. Get started, eta orain aukeratu behar duzu, características de la licencia. ¿Quieres permitir que se compartan las adaptaciones de su obra? En el kasuan, no quiero que se comparta. ¿Quieres permitir usos comerciales de su obra? No quiero. Eta orain, baina bakoitza jartzeko nahi duena, Eta gero, hemen, ayuda a que se reconozca su autoría. Sakatzen du gorra, eta jartzen du, nik adibidez jarri dut infografia, bizikasi, por ejemplo. Ez du jarri hori, ez dakiz jarri duan, baina, horrelako zoze. Alain rojo. Eta hemen, ja ikusten duzuen ez, nik kopiatuko dugu dana. Hau guztia kopiatu beharko dut. Usten badita hau ere, hau gero kopiatuko dut. Lehenbizi kopiatuko dut hau.
kopiatu behar duzue testutxo hori, nik adibidez hemen eskegiko dut, dituzten orain, agian iPadekin nago eta agian arazo gehiago ematen dita, etxaron, agian ez dut kopiar. Eta orain, epale, a ver, vale, eta orain usten badit itxasten. Bueno, pues ez. Baina, bueno, horrela egingo zen, bale? Eta hori, ni eske iPadekin nago eta hau honekin pizkat zailagoa da, bale? Gaina ez daukat erratoia, ez daukat ezer. Baina, bueno, zuek ikusteko gutxi gora beranik, horrelako zeo zer egin dut, bai? Hautatu dut bat, apuntatu ditut, sei gauza garrantzitsuenak edo, bai, amentan, eta listo, zuek aukeratu nahi duzuena. Vale, hori da egin beharreko guztia, 5. atasan. Venga,